Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon entzule guztioi, egunon Goiuri. Egunon Inigo. Egunon Mai. Egunon ekipo, gaur ez duzue musika jartzen zaio azteko, oze? Bai, badator, a ber, entzun hau adibidez. Jukebox Hero, ze hori itzapena, eta hori? Ba, gaurko egunez, 1889 urtean, lehenengo gramola edo jukeboxa San Franciscoko Palais Royal Salonen martxan jarri zutelako. Gogoan dut txikitan boleran rokola bat zeukatela eta bestiekin dantzatzen genuela, helduek beti zapaltzen indutela. Bagian antzeko zer gertatu zitzaion txikitan Roald Dahl idazleari. Eta hori? Ba, Roald Dahlek hartzaile bakarra du buruan, aurren alde idazten du beti. Bere obra guztietan protagonistak helduek zapaldutako aurrak dira, baina arauak transgreditzea erabakitzen duten aurrak noski. Horregatik egiten zaie deseroso heldu askori. Roald Dahl 1980 hiltzen, lan ahaztezina atzean utzi ostean. Matilda, The Witches edo Sorginak, The Gremlins. Dahl eleberri eta ipuin laburren idazle galestarra izan zen, Norvegiar jatorrikoa, eta duela hilabete batzuk haren ipuinen berridazketa saiakera zela eta polemika batean egon zena. Haren ipuinak eraldatu nahi zituztelako eta garai hauetara egokitu. Berriro ere helduen zapalkundea. Zinera eraman diren Dahlen obren artean nire favoritoa beti izango da Charlie eta Txokolate Lantegia. Willy Wonka, the amazing chocolatier. Willy Wonka, everybody give a cheer. He's not as clever and so smart, he barely can restrain it. With so much generosity, there's no way to contain it. Tick-a-tang, tick-a-tang, tick-a-tang. Oh, hooray! Kurioso da gero, gaurko egunez 1859 Billy the Kid edo Billy Aurra jaio zen New Yorken. Henry McCarthy Billy the Kid edo Billy Aurra ez izenaz ezagunagoa, estatu batuar legezkanpoko bide lapur eta tiratzailea zen. Ia bere bizi osoz nagusiki zaldi eta ganadu lapurretan jardun zuen, horregatik sarritan, iesi zebilela aurkitu zuten. Kutxako kola luzeak Gaina bat edango nuke, baina medikuak kalera zidit. Itxasoaren zabelean bizi nahiko nuke. Zein-ateko folk and rolla bizitzak atzela da, eta denok preso gaude. Batzuetan esaten da helduek ume garuna dutela eta hori gauza txarra dela. Adibidez? Adibidez Frankenstein monstruoa. Eta zein da zinemako Frankenstein ospetsuena? Mr. Boris Karloff. Boris Karloff, edo benetazko izenez William Henry Pratt, 1887ko azaroaren 23an jaio zen East Dulwichen, Londresen. Nagusiki garai guztietako beldurrezko zinema klasikoko aktore ospetsuenetako bat izateagatik da ezaguna. Bela Lugosi, Lon Chaney, Vincent Price, Peter Cushing eta Christopher Lee aktorekin batera.
Gaur egun monstruoak beste forma hartu dute pantailetan zoritxarrez. Donostiako eskoletako txaten asuntua ikusita. Lan handia egin behar dugu guren erabekin, bai. Eta kulturaren eta artearen bitartez noski, zendeal fabelan Carlinhos Brownek egin zuen bezalaxe. Antonio Carlos Santos de Freitas, 1962 jaio zen Salvador de Bahian. Carlinhos Brown izango itiz ezaguna, brasildar abeslari eta perkusionista da. Bere lanean tropikalia, reggae eta musika tradizionala nahasten dituena. Bere musika ospakizunaren sinonimoa da, dibertsioarena, pozak denak berdin egiten gaituela uste baitu berak, aberatxek eta pobreak. Baina batez ere, bere musika elkartasunaren, konpromisoaren eta laguntzaren adibidea da. Eta Brown abizena duen erreferente batetik, Brown abizena duen beste referente batera, Raquel Fuller Brown. 1800 eta 1918an jaioa, Rachel Fuller Brown estatuatuar kimikaria izan zen, bere bazkidearekin Elizabeth Lee Hassenekin batera lehen antibiotiko eraginkorra garatu zuten. Pertsonen ganako onjo gaixotasunaren kontrako sendagaia hain zuzen ere. So we gonna be another mountain. Oh, Miley. Hau ez da Hannah Montana egin zuena? Bai, aspaldiko kontua da hori dagoeneko. Txikitatik ere iraultzaia da Miley Cyrus. Gaurko egunez, 1982an jaio zena Nashvillen, bere ahots erlatxagatik nabarmentzen da, eta bere musikak estilo sorta bat hartzen du, pop eta country popetik hasita, hip-hop, experimental eta rockeraino. 1980ko hamarkadon jaiotako emakumezko artistarik salduena da Cyrus, eta Billboard 200 zerrendan album gehien izan dituen 21. mendeko emakumezko artista. Bere bizitza pertsonalak, irudi publikoak eta bere jarduerek sarritan eztabaida eragin dute eta estaldura mediatiko zabala jaso dute. Aizue, nik gustora nabil iraganera begira, baino gaur beti da oraindik Zion Machadok eta Feijoren ustez gehiago. Gaur zer dauka? Gaur egin genituen promesak betetzeko eguna da, Sánchez jauna. Baina, bueno, tira, abestien tristuraren inguruan ariko gara. Ondoen funtzionatzen dutenako mendira, arrakastatxuenak edo. Eta Durangoko azokaren zerrendan aztertuko dugu, pixkat hitzei eta baita musikari erreparatuta ere. Zientziaren inguruan ariko gara Izortze Santin ikerlariarekin. CRISPR-en oinarritutako lehenengo terapia genikoa erabiltzeari bidea ireki dio Erresuma Batuko medikamentuaren agentziak, baina zer da CRISPR delakoa? Ark argituko dugu. Eta noski, magia pixka bat behar dugu, Euskal Magoen magia galari buruz ere ariko gara, Eneko Gutierrezekin. Eta Leire Garziarekin ere izango dugu tartetxoa zirkoz aurre topaketari buruz hitz egiteko, beraz, aizue pres gaude. Irrati uinen lorategian oinu txikibiliko gara? Hemen ez dugu inorri zapalduko. Egunon Matilda Azaleok, azaroako 23 ditu gaur, eta osteguna da ongietorri 3. kafera. Hori baita, nik orain txartuko dudana. Naiz irratian zarete, 2. kafean ongietorri. Zuekin jaun Andreok, Mai Gorostiaga pozu egunon. Kaixo, koako naiz. Eta gaur, helduen eta umen arteko diferentziak azalduko izkizuet. Ez dakit, heldu edo aur den, tarteka aur papera hartzen du. Gurean hemen zerbait lortu nahi duenan, adibidez txokolatea nahi duenean. Goiuri ez izaran dia, egunon. Egunon hartuko nuke nik orain Charlieren txokolatea. Zango nuke. Iezketan ari zaizuena Uinigo Asensio Elurbide. Gaur 2. kafeak 671 garrena du, goizak 10 eta 13 minutu izango ditu segituan, segundo gutxi barru, azaroako 23 gu ere 3, urrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmoz, ongitorri guztioi. 2. kafera naiz irratian zarete bai.
Abendua da Andramari zuriaren plazan, kafea ostean daukat aurrean, tabernako leiotik ikusten da munduan, denak azkarregi doaz. Aupa dio Spidermanderrek gure txatean, hementxe unon gaztiak, mai, ez daukazu kamiseta horirik? Aha, bai, bueno, hori ez da, mostaza da gorko gure kolorez. Ni porteroa. Hori da, mai atezaina, eta bai, berak ziriak sartzen dizki, baina gu berari ziriak sartzea ez da nierretxe izaten. Indiokerrek dio unon gaztiak, Charlie eta Txokolate lantegia filman nire irakasleak bikoiztu zuen Johnny Depp, eta beti diot ikaragarri ondo geratzen zaiola, gaztelanizkoa baino gehiago gustatzen zait. Haizu, bikoiztaien defentsan, esango diguzu zeinen zure irakaslea, zein kontatu diguzu, baina oraintxe ez dut garbi zein bikoiztaile den zure irakaslea Spidermander eta Johnny Deppen ahotsa egin zuen hori. Nire ikastola izan zenean gertatu da. Hori ez dakit, justu sarren arritu gara, Roald Dahlen berridazketa prozesu horri buruz, edo Diepe egunon, ekipo diorrek izabek, mai, tope, hauparrek izab, Spidermander, bueno, denak hemen agurtuta. Kiko Jauregi izan daiteke Spidermanderren irakaslea? Ez dakit. Ez dakit ba. Bueno, kontatuko digu segituan zein den bikoiztaile hori eta Johnny Deppen ahotsa jarri zuen hain zuzen ere. Esaten dute guda. Ba, maite duten tarte iritsi zaigu, mai, eta zu kontatu beharko diguzu. Zein den zure maite duta? Jo, guain pare bat hiru baditut, Osea, bueno, bat maite dut Monte Solidarios elkarteak, beste sari bat jaso dutela, atzo berria izan nun, turismo sailak emandakoa, turismo inklusiboari babesteagatik, beste sari bat jaso dutela, beraz zorionak Monte Solidarios, eta guain, aipatu zu bikoizketa eta bikoizketen irakasleak, eta burura etorri zaizkit, nire bi irakasleak Jorge Carrero eta Jon Tolosak. Ni bikoizketa ikasi nuenean, bi hoiek izan ziren nire irakasleak, oso gutxitan aipatzen dira horrelako referentek, eta maite dut Jon Tolosa, maite dut Jorge Carrera, eta maite dut bikoizketa. Ze ona. Goiuri, zein zure maite duta? Ez daukat maite dutik. Ez daukazu maite dutik? Ez dut ekarri prestatuta. Amatxo maitia. Horrek ez du esan nahi, ez dudanik, etorriko da. Oraintxe inspirazio bilan nabil, baina ez dut prestatu. Amatxo maitia. Zuk prestaukazu? Bai, nik maite dut festa daukat. Bale, bota. Nazteko maite dut Mikel Urdangarinen abendua kantu hau. Mikel Urdangarinen disko zegoen nik 21 urtekin Teledonostin lan egiten nuen garai hartan erabiltzen genuen kotxe batean. Hori zen zegoen disko bakarra. Ez dakit nork sartu zuen eta bueltak eman nizkion disko honi, baina batez ere, diskonen abendua kantari eta goratzen dute kamaragile bat ere ibiltzen zela batzutan nerekin alanean, elkarrekin, eta bi joten ginen hor abendua kantatzen eta legeition, eta, bueno, hori txapen politak argiet kantuak. Baina nire maite duta da, Kiko Jauregi da Spidermanderren irakaslea, susmoa nuen berak itzuli zuela, edo bikoiztu zuela obesan da Johnny Depp ondo. Egun ondio gorkak, Spidermander egunen batean bikoizketarako baten bat behar baduzu komentatu, jajaja, txikixekin zeoze egin genezaketa. Haupa Gorka Goierri, eta, bueno, Gorka Goierri animatzen dela bikoizketa lan hauetara. Nire maite duta, atzo Santa Cecili eguna ospatu genuen, eta Bazkari eta Afariaren ostean, eta ospakizun luze eta majo baten ostean, eta musean irabazi ostean, horrelako ospakizun tradizionala izan nuen atzu. Etxeran indoala, topatu nuen, kristal boti atzu botatzen ari nintzen, elkarteetik aterata, eta topatu nuen hemen Bizkarrean daukadan argazki puxka, ez dakite fijatu zaren. Beida nola etorri nahi zen, Horain arte ez da konturatu. Eta zaborran zegoen. Zaborran zegoen, ez dakit entzule, ikuslek pixkator ikusteko, kriston 2 metro inguruko zabalera eta 1,40 m inguruko altuera duen argazkia da. Tolosako herriko argazkia da, eta pixkat begira, zerkauzi ondoko arresia dagoelako, Gernikako arbolaren lorategitako eraikinen bat falta delako, nik uste dut mai 50-55 bat urte izan ditzakela argazki honek
Ez dakizuk ezagutu duzun, adidez, Arresia, Zerkausi ondokoa atea eta guzti duela. Bueno, aztertuko dugu. Ni fijatu naiz bera zubi estadimen, ni hor bizi nintzelako, eta ikusten da pertsona atortik, igual nire aita dela, igual zure aita da. Zaitzen, eta bai. Bueno, kontua da antxi jarri nula Instagramen, aizue Tolosarrok hau hemen dago, eta norbaitek nahiko balu, eta ez dakit argazki hau, polita da, interesgarria da, ondare ere bada. Eta etxerako bide hartu nuen, eta etxera iristear nengoela pentsatu nuen, eski, imaginazazue, argazki honen negatiboa galdu dela. Eta argazki hau duela 45 urte norbaitek inprimatu zuela tamaina hontan eta etxe batean edo Euskal Honun kokatu zuela, argazkia bera galdu dela, eta hau zela ale bakarra. Ez dira 60ko, 70ko hamarkadako hainbeste argazki egongo, ez herri guztia horrela hain panoramiko eta iaia, ez dakit, analisi urbanistikoa egiteko moduan ikusten dela, eta pentsatu nuen, Eta orduan berriz ere bueltatu nintzen, pixka jansiratez, norbaitek eraman note zuen, eta ikarragerri pixatzen du, gero hartuko duzuen, nahi baduzuen, eta antxe ura helduta kaletik, eta ertzaina pasatzen zen da, ez da inundik lapurretan nabilela haueko, maika terdietan edo. Eta, irratiraino ekarri nuen, eta, saioa bukatzen denean, jarriko dugu martxan. Jarri beharreko protokoloa, herriko kultura departamentuarekin, ez dakit, argazkia ondare den edo ez den, norbaitek nahi duen, instituzioen esku jarri behar den, udalde eraikinen batean egon behar duen, baina bada espada, niko ekarri nuen, eta bida, gaur goizan sartu nahizenan da ikusi duenean, maitatu dut hori ez, atzo pentsatu izana azkar xamar, gorde hau bada espada, bota behar bada, edo inork espadu nahi, edo euskalo, otako da, baina pixkate, hausnarketa hori etorri zait. Eta gauzak horrela, goizeko 10 eta 20 dire, eta ez dakit goiuriri denbora eman dion bere maite duta pentsatzeko. Baina maite duteza etorri zait burura. Maite duteza, zerbait bada? Bai, begira, datorren urtean, 30 urte egingo ditut, eta nire kuadriako guztiek ere bai, denokarelako 84ean jaioak. Eta orduan ari gara pentsatzen, bidaia bereziren bat egin beharko dugu, 30 urte betetzen ditugu, ezagit, urte betetze batzuk badaude borobilak, ez? Ez dakit 18 urte, baina 18 urterekin agian ez daukazu nahikoa diru bidaia horrela handi bat egiteko, edo ez dakit horrelakoak, ez da, 30 dela, zorionez denok lanean ari gara, eta bidaia bat egingo genuela. Zorionez baita ere, baina tamalez plan honetarako kuadriako bat ezkondu egingo da datorren urtean. Eta beraz, berari ez datorkio oso ondo horrelako bidai bat egitea. Eta planteatu zuen, ea beste urte baterako utz dezakegun. Eta kuadriako beste batek erantzun zion, ez badugu aurten egiten, ez dugu egingo, ze urtetik urtera zailagoa izango da guztiok elkartzea, batek badu aur bat, baina bakarra da, beste batzuek eduki nahi dute, beraz, espero dugu, iritsiko direla ume gehiago, ardura gehiago, aitona monen eta gero gurasoen zaintzak, lanak, horrelakoak gertatuko dira, eta geroz eta zailagoa izango da elkartzea horrelako bidaia bat egitea, eta banekien ni horren jakitu nintzen, baino idatzita ikusten duzunean, urtetik urtera geroz eta gutxiago ikusiko dugu elkar, bihotza uzkurtu zitzaidan segulako pena eman zidan. Esaten dizut, naiz eta konsiente izan hori horrela dela, bizitzak horrela funtzionatzen duela. Tamalez, baina horrela idatzita ikusitakoan, ez dakit, ez? Aurten 10 afari egin baditugu, datorren urtean 8 izango dira, eta hurrengoan 6, eta hurrengoan 4, eta gian, ez dakit, 50 urte egiten ditugunen, egingo dugu afari bat, denok elkarrekin. Zu baino 30 urte zarrago izateak ematen didan... 30? 10! Bai, beti egiten duzu gezur borobilketa. 30 nik ditut. Hori da. Inigo 10 urte gehiago. Bederatzi urte gehiago dozkar. Vale, bederatzi. Bai, zer esan nahi duzu horrekin. Hori, gertatzen dela pixeat horrela. Goean dute guk urtero egiten genuela bidai bat elkarrekin, askotan maiatzaren bateko zubi hori edo baliatuta. Eta ezkontzak suertatzen hasi zirenean,
bidai hori pikutara joan zela eta despedidak eta horrelakoak ordezkatzen zituztela, despedidek eta horrelakoek ordezkatzen zituztela gure bidaiaiek. Eta horren kuadriakoak badabiltza etorkizuneko bidai batean pentsatzen, baina bai, haustura hori eman zen, gero ume sorta etorri zen eta kuadrian, ez du horrelako bidairik egiten. Baina elkarri ikusi, naiz gilek ejatuko egia zen, baina bai. Guk bidai egingo dugu, esperantza daukat. Esperantzara. Ja, batxatean zer esan diguten, Gorkarin irakasle izan zela. Erekiko Jauregi, txokolatearekin segitzeneko ez duzuen nire bideo ikusi, rekizab, ez dugu ikusi, gero ikusiko dugu. Baina bai, lotura gure txat honetan, loturek ez dute funtzionatzen, beraz bilatu beharko dugu. Spidermander, nire maite duta lenguan akakusorekin, Fortnitean ase barreak, jajaja, o Fortnitean, zain nula esan bardun. Arkakusorekin, ni maiatzean, eino Lisboara bidaia. Zu Gorka geldik etzara inoiz egoten. Tira, goizeko 10:24 minutu eta jarri behar dugu tristurari begira, edo ez tristurari, baina musikaren eta emozioen arteko dantza horretan zuekin zerbait elkarbanatu behar dugu. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Geroz eta abesti triste gehiago entzuten ditugu. Uste duzu hori horrela dela, Mai Inigo? Zaki seguro, igual gehiago gelditzen dira gure oroimenen. Begira, hori izan daiteke. Ez dakit garbi ze abesti diren tristeak eta zein ez batzutan hor dantzan dozkat, Hori ere aipatuko dugu, baina bueno. Oso tristeak garenok abesti nahiko tristeak alaitzat hartzen ditugu orduan, pixkate, bai. Ikus mira daukagu mugitu xamar. Bueno, jakin dezazuen, naiz eta guk erantzunik ez eduki, algoritmoek eta adimen artifizialak eta antza denez topatu dutela erantzuna, ze algoritmoen bidez, ikusi dugu, ikerketa batek, Cambridgeko unibertsitateko ikerketa batek erakutsi dugu, denborarekin bihotza utzi eta suminduak gai emankorrago bihurtu direla. 1980tik, tristura eta bakardadea bezalako emozioak gero eta ohikoagoak izan dira abestien letretan, eta maitasun eta poz adierazpenak berriz, hoiek aukera gutxiago dituzte arrakasta zerrendatan egoteko. Cambridge Unibertsitateak egindako ikerketa batean Billboard Hot 100 edo musicmatch.com bezalako webgune eta zerrendetako pop abestien letrak aztertu dituzte. 1975-tik 2015 bitartean. Negatibotasunerako joera hori zer joera kulturalek azal zezaketen egiaztatzeko. Horretarako egin dituzte abesti horiek hartu, edukia aztertu eta eduki positibo edo negatiboaren arabera sailkatu dituzte. Eta emaitzek agerian utzi zuten lehenengoek behera egin zutela eta bigarrenek gora. Maitasun terminoaren erabilera erdira erori zela eta gorroto bezalako terminoak izugarri hasi zirela maiztasunen. Gainera, ikerketa honek ondorioztatu zuen, letra ezkorrak, negatiboak, tristeak dituzten kantek emaitza hobeak lortzen dituztela salmentetan. Beraz, gehiago kontsumitzen ditugula abesti tristeak. Horregatik, pentsatu dugu agian, Durangoko playlista zertu dezakegula ikusteko guk zer kontsumitzen dugun gehiago, edo zer datorren aurtengo Durangoko azokarako, eta ikusi ea Cambridgek dioena Euskal Herrian gertatzen den. Gabeak laubegi jonetan, baina orain ez dakizu nora eraman dituzten etzeunden bitartean. Oinutsik nabil, gauza berrien bila, zeren bila leku ezkutuetan. Ezer ez bada nahikoa non galdukote naiz, orain. Eta bihar ez badakit, ez espero ezer nigandik.
eta bihar Hartu dugu Durangoko 58. edizioko playlista, bolkatu dugu Excel batera, hemen txukulako lanak, egin ditugu, hau da ikerketa Cambridgekoa bezalakoa. Eta, ez aspertzeko, irratian, minutu bakoitzak horrea balio duelako, lehenengo 35 kantak hartu ditugu. Playlistako lehenengo 35 kantak hartu ditugu, kenduta noski badibidez, Ander Zubillagarren Elur, ez baitauka hitzik, edo Gorka Hermosaren Maternoster, horrek ere, ez daukalako hitzik beraz, sailkatzeko, komeriak. Izan ere, letrai erreparatuko diegu gaurkoan, Inigo azalduko digu gero abesti bat izan daitekela letraz tristea baina melodia zalaia, edo kontrakoa, hori ere gertatu daitekelako. Baina nik egin ditut hitzak aztertu, eta sailkatu abestiak. Ez dakit, ez? Batzuk botako ditut, jakiteko zuek. Aztertu ditugu Deineren Zu, Labasuren Bartolo, Espalaken Kontran, Julen Alonsoren Norbena Garena, Streetwaysen Begi Bat, Einaute Lorrietaren Bidasoa, Letaginen Barne Sua, Esan ezinen oraindik, Ariaren Urdin, Izaroren Iparraldera, Jan Michel Badexegarren Donostia, Nikotinaren Ilumtasunetik, abesti ugari. Eta sailkatu ditugu, edukiz, zeintzuk diren tristeak eta zeintzuk diren alaiak. azken aldiak Eta zer uste duzu dela emaitza? Bota uneko bat. Zure banak eta horren arabera esango nuke uneko 70 tristeak direla. Bai? Uneko 70. Din! Mai bost Bingo! puxterri zuretzako. 35 abesti hauek hartu, Durangoko azokako playlisteko lehenengo 35ak, esan bezala letra gabeak kenduta lehenengo 35 horiek hartu, eta horietatik uneko 60 tristeak dira. Hace pena, Bueno, takit. Hor kontuan izan dituzu asaterako aurrentzako kantuak, hemen ikusten ditut kantu kolore, kantak, horrelakoak ere aintzat hartu dituzu ez? Horiek izaude lehenengo 35etan. Nire zerrendaren ordenean bai. Adibidez Javier Muguruzaren txitxarroa eta atuna, hori badago lehenengo 35etan, eta hori alaia da, ezin delako txitxarro eta atunari buruzko momentzako kanta triste bat egin, ezta? Nik uste dut hori nahiko zaila dela. Egia da batzuekin zalantza eduki dudala, tristeak edo ez, baina batzuek nahiko argi. Hemen nola, DJ pertsonala daukadan, Inigo, adibidez jarriko didazu Deineren Zu abestia? Bai, noski, horrela dezaket kantu tristea dela, eta zut oraindik entzun. Deineren joera hori delako. Ze zu hitza izan daiteke oso alaia. Ja, baina Deinek badun, nire ustez joera hori ez. Entzun dut kantua bai. Besti honen estribilloa da adibidez, eta zu, non zaude zu, nintzena hilda, eta orain zer egingo dut, eta zu, non zauden zu, euritantek loratuko ote dute bizitza berri bat non baiten, azken agur bat, edo gero arte bat, eta banoa, atzean utzi dut nere izana. Esango didazu ez da, tristea da hori, bastante tristea. Bai. Beraz, horrelako abestiekin, zalantzarik ez, beste batzuekin, zalantza gehiago eta nire DJ-ari lan gehiago jartzeko, albadu jarriko balit modus operandiren oreka kanta, ikusiko dugu. Ze letra batzukin, zalantza egin dut, letra batzuk hasten direlako, esanez,
oi, ze politia izan den gure artekoa, ze ederrak bidaiak, eta orduan pentsatzen nuen, bidazea alaia abesti hau, eta gero abestia amaitzen zuen esanez, ze tristea hil egin dela gure artekoa, eta bidaia horiek ez direla gehiago errepikatuko, orduan, abesti horiek tristeak dira. Modus operandiren oreka nahi duzu? Bai. Bale, kontuan eduki behar dugu Berri Txarraken orekan oinarritutako kantua dela, Bai. Esnatu berria naizta ez dut ireki nahi libratuko men hauena tesorta Leioekin aski zait ez dago inor gure zait jendez gainezka dagoen kale hortan Abesti hau tristea edo alaia da? Oso subjetiboa da. Bai, bida, orain entzuko duzuen nire zalantzan ondik datorren. Tristea da dena ospatu behar da. Hau da, tristea edo alaia? Ze, tristea bada dena, bai, tristea, baina ospatu behar da, eta hori alaia da. Tristea da dena ospatu behar da, oraindik dena lortzekoa da. Orekak ez du balio lurrean zaudenean, orekak ez du balio aspaldi jauzi zarenean. Zer iruditzen zaizue? Bertsio festibo honetan, nik bintzat ezin dute musika soilik letratik interpretatu. Baldintzatzen hau pilo bat musikak. Besteen gezurrekin aspertuta Modus operandiren bertsio tristea denik esatea koste egiten zait. Berri Txarraken bertsioa akaso bai ikusten dut pixkate sakontasun afekzio puntu horretan, baina aldiz Gorka Orbizuk akustikoan egin izan balu kantu, eta ez dakit inoiz egin duen akaso bertsioren bat izango du. Gertatuko zen, ez dakit, Berri Txarraken berriz minau edo minau kantua eramaten zutenean formato akustikora edo iruditzen zait hor aldatu egiten dela. Bitxia da, ze esan duzu, niri kosta egiten zait abesti hau tristea dela esatea, abestian, entzuten ari ginen bitartean, gure gezur propioak sinetxi ditugu, eta besteen gezurrekin aspertuta gaude. Hori baino gauza tristea hori. Jo, ja, baina eske tristura niretzat oso subjetiboa den zerbait da, ez? Niretzak hor badago, nik hori kantu politiko batean kokatzen dut gehiago tristuran baino, ez? Aldarrikapenean edo. Nik bat nator zurekin melodiarena eta hemen aipatu genuen behin txampon baten trukea bestiak, berez oso alaia da, doinua eta ritmoa, baina Jose Mari Carrere letragileak beti diola, letra oso triste eta oso, ez dakit, oso unkigarri dela. Bai, eta gero melodiak soilik ere ez dira soilik tristeak, ze melodiak akordeei edo harmoniari erlatiboak dira, eta orduan abesti bera eta melodia bera akordeak aldatuta akaso ez da ja abesti bera, baina letra berak eta melodia berak beste harmonia batean oinarrituta beste kolore bat hartzen du, ez? Orduan hor, zaila egiten zain niri muga jartzea, baina bai, ulertzen dute hitzek duten pixu hori. Niri gertatu zait, azken publikatu dugun azken kantuarekin, plastikozko hiri bat kantuarekin, niretzat oso kantu, esango nuke, politiko eta triste edo pixkate bide horretan dagoela, eta aldiz musikalki hasieratik imaginatu nuen modu batera, behin Toledon kontzertu batzuen giroan Ander Zubilagarekin, datorren asteazkenean bere diskoa aurkeztuko du gainera gurean Anderrek, hasi ginen probatzen, nik nuen gitarra kolore hartatik, berak pixkat arago eraman zuen, eta hasi nintzen abestiaren maketa egiten, konturatu nintzen, hartzen ari nintzen bidea etzela, ez? Eta bideo hura bagenuen, Toledon jotako, esnatu berritako horietako bat, eta Ander idatzen esan, uste dut abestiaren bidea hau dela. Ze gertatzen da jendeak esaten diela, postal kolekzionisten kanturik alaiena dau. Portuko kaletan barna, desfidapitxa sontziak, iraganaren zama eta etorkizunaren bixua, beldurrak aseba du gozea, eta nekeak irautza. Eta hemen Pablo Zurutu zen Mugan taldekoekin, bide batez Muganek gaur kaleratu du disko osoa, kantatzen, diot, Portuko kaleetan barrena, mesfidati itxasontziak,
iraganaren zama eta etorkizunaren pixua, beldurrak ase badu gozea eta nekeak iraultza, berandu baino lehen banoa. Nik hori triste imaginatzen dut letra ikuspegi batetik Goiuri. Bai, egia da. Muga nahi potu duzu, gontxe bertan, ez da? Bai. Disko atera dutela. Bai. Aurrera ez den alde batera, abestia, daukate egin dute muganek, aurrera ez den alde batera, eta hau badago Durangoko playlistan, eta nik uste dut, hau oso adibide ona dela gaurko gaia azaltzeko. Jarri. Urakura bezala dena bostitzean, bapatean agertzen zara goizaldean, eta dena argi duzula agertzen naiz. Abesti hau tristea da, bai letraz eta baita melodiaz, ez da inogo? Bai. Zara gaualdean, eta dena argi duzula aurkitzen gara, baina berandu da, baina betirako da, idatziko duguna. Bertan banitz bezala, egin dezagun dena, eta dena helduko da. Garaiz baina berandu da. Aizu mai gitarra badaukazu hor ondoan, ze? Bai. Jo egin behar dezu? Baina nola jotzen da. Ez dakit, Inigo erakutsi beharko dizu agian. Polita gainera, ez dakit hemen ikusten da. Inigo, gitarra badaukazu ondoan? Bai, da Imanolek afinatu digu gainera. Eta erakutsiko diguzu nola jotzen den? Ez, zentzurik ez badu bintzat, nola zer nahi duzu? Bai, nahi dut azaltzea, abesti, entzuten agariari garen abesti honekin, erresa dela identifikatzea, ez dakit, entzuten duzula, eta badela kutsu triste bat baduela, bai letrak eta bai doinuak, baino gertatu zaigula, Durangoko playlisteko abestiak entzutean, batzuk doinuz oso alaiak zirela, eta gero sorpresa hartu dugula letrekin, edo kontrakoa, batzuen letrak tristeak direla, eta doinua berez oso dantzagarriak. Zuk, esaidazu zuretzat baikorra edo tristea ez den letra bat. Tristea ez den letra bat? Bai, bilatu. Bale, ez dut asmatu behar. Berdin zait, nahi duzu nahi nezak edo, bai. Abesti alai bat, ez dakit, Izaroren azkena, iparraldera, zatoz iparraldera. Vale. Zatoz iparraldera, dena zoriontsu den lekura. Adibidez, asmatuko dut. Vale. Eta egiten badut. Zatoz iparraldera, dena zoriontsu den lekura. Zatoz nigana oraintxe, kontatuko dizut dana. Hau tristea da, laberrez. Bai, egia da, badirudi kontatuko dezula, zatoz iparraldera, ez dakit, hitz egin behar dugula eta gure amaitu dela, Niri jotzen dut malenkonia edo, ez, osea, alaitasun daukan iragana triste bat, edo horrelako... Eta kontrakoa egin daiteke? Pentsatzen dut baietz, ez zu letra triste bat. Ez zapalduen alerkia. Bueno, jarri oso mengidu ian, bezaz? Ointxe, gauza asko prozesatu behar ditu nire prozesadoreak. Zapalduen olerkia hitzak. Vale. Herri ikuste zinontan hitzalekin jolasten no izaten saiatzen, gero amargozten, ez? Vale. Herri ikuste zinontan... Badibidez. Herri ikuste zinontan, hitzalekin jolasten, neu hitzaltzen saiatzen, ta gero amargozten, nire zintasun denak, behin da berriz kantatzen, egun sentia bide hau sentitzen. Ia! Bazen ez? Bada pixkat modus operandi. Bai, horregatik diot niretzat letra musikaren edo akorden batez ere akordek sortzen duten kolore horretatik garatago
triste eta alaiaren lekuan kokatzen. Eta hemen badago musikaren teoriatik oso erresa esplika daiteken zerbait, ez? Akordeak dira nota bat baino gehiago batera entzuten ditugunean, nota bat izango da, ez dakit txirula edo ezein instrumenturekin ariuta do, re, mi, fa, sol, la, si, do, nota bat, ez? Hau da, nota bat, la, eta akorde bat da, 3 nota batera jotzen dituzunean, edo bi, edo, hortik aurrera. Zena edo nota batzuk tristea direla? Nota batzuk segun eta nola elkartzen dituzun, akorde triste bat ematen dute. Esaterako, zurezako Juri, zer da hau? Tristea edo alaia esan behar dut. Bale. Tristea. Hau tristea egiten zaizu? Bai. Eta hau? Tristea. Hau tristego. Eta hau? Alaia. Eta hau? Alaia. Eta hau? Oiztakit. Zer da hau? Tristea da alaia. Hau tristea da. Bai, ba. Bueno, dena dauka zerikusia, noten artean dagoen distantziarekin. Hemen Maialen Tellabide, monik pianoan egia esan, erresago azalduko nukeen hau, baina tira. Hau matematikoa da. Nota batetik bestera, dago distantzia erdia esango dugu, nota erdia. Distantzia hori, segunetan olakoa den noten artean, sortzen da akorde bat menorra edo maiorra. Nola da, gitarra astindu ematen duen akorde minorren bat, ez? Bueno, kantu hori, tristea da. Badago hor tristura hori, ez? Nik daukan lagun batek, diola, kontuz musikan menorrekin umentzako ikuskizunetan. Porque umek harrapatzen dute puntu hori. Umek oso errex ulertzen dute. Nik duela urte batzuk unibertsitatean nengoela, Iruñako Axular ikastolan txantrean ematen dituen musikako klaseak eguerdietan, estraskolar modura. Eta segituan ulertzen zuten zertzen hau, edo zertzen hau. Zertzen alaia eta zertzen tristea. Eta horrek asko baldintzatzen du horregatik diot, melodia bera la-ra-ra-ra, la-ra-ra-ra. Bueno, ahí está, hola. La-la-la-la-la-la-la, edo la-la-la-la-la-la-la. Melodia iguala da, baina akordek aldatzen dute sentsazio hori, ez? Hori errex ulertzen da ez Juri? La-la-la-la-la-la-la, edo la-la-la-la-la-la-la. Ikargarri aldatzen du. Beraz, nik horregatik ezin ditut banatu. Iruditzen zait musikak iaia letraren gainetik duela pixua, baina, bueno, hor sortzen direla koherentzia batzuk eta inkoherentzia batzuk, eta koherentzia baldin bada tristura hori oso triste sortatzen dela, eta aldiz kontrakoa. Musika alaia baldin bada niri letra triste sentitzea koste egiten zaidala. Oda, pixket, nolain eretesia. Eta horre bilen, muganen kantu hori esan duzu, ez aurrera zen alde batera, horreintxe buruz eta hemen irratian, ez dakit, akordoietara iritsiko naizen, baina uste dut ematen dela, koherentzia hori, ez akordek baduten nahikoa tristura, eta gero, letrak, melodia akordearen gainean nola dagoen jarrita, ze sortzen duzun, horrek denak egiten du pixka bat. Baina, netzako, beste adibide jarriko dizut, beste abesti bat niretzako adibide ona dena, eta da xirarena, ez? Ibilbidearen abestia. Uste dut hemen denok... Hori tristea da, begira... Niretzat hemen tristuratik aratago edo postasunetik aratago dago grabedadea. Eta ez grabea, nota grabe edo ozenak dirago, baizik da. Zerbait grabea gertatzen ari da, zerbait larritasuna. Sakontasun edo puntu potolo bat ikusten dionik. Erabat triste sentitzen dugu, nik zei tristura den emozioa, pixka bat badu, baina badu beste... Erabat triste enuk esango. Epika puntu bat, dauka... Solemne, solemnitate. Sakontasun,
trascendentzia puntu bat. Epika gustatzen zait. Bai, eta larritasun puntu bat. Zerbait gertatzen da hemen. Bueno, guk egin dugu gure ikerketa Cambridgeko Unibertsitatearen ikerketan oinarrituta. Orain falta zaiguna da ikustea Durango amaitzen denean, ea egia den beraiek esaten zuten abesti tristeek edo disko tristeek, ale gehiago saltzen dituztela. Hori ere ikusiko dugu, behin Durango amaitzen denean. Hemendik esan digute, ze ona egiten ari zareten, eskerrik asko. Bueno, ez da hola oso kontziente izan, baina batak bestera eraman gaitu eta bukatu dugu hau. Horrela egiten. Beste batean akaso lasaiago eta luziago azalduko ditugu, baina uste dut badagoela. Bintzat, lagintxo bat egin dugula, ez? Bai, opa, Mr. Class. Goizeko 10:49 minutu, aurrera goaz, zientziari buruz hitz egin behar dugu. Akaso, egunen batean zientziaren ikuspegitik ere heldu beharko dugu, tristuraren pertzeptzio, ni? Auskelo. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Zientzia albiste garrantzitsu asko zen dizkigun eremu oso zabal bat da. Horietariko asko garrantzitsuak izaten dira gure ongizatearekin zerikusia izan dezaketen aurrerapenerekin lotutakoak izaten direlako. Gutxi batzuk mugarri bezala ere izendatzen dira. Eta ez dakigu atrebentzia handiegia ote den jarraian aipatuko dugun albistea mugarri modura hartzea. Testuinguru apur bat jartze aldera. Hau izango litzateke gutxi gora bera lerroburua. CRISPRren oinarritutako lehenengo terapia genikoa erabiltzeari bidea ireki dio Erresuma Batuko medikamentuaren agentziak. CRISPRren hitzek, izkiek, errepikapen palindromiko laburrak, multzokatuak eta tarteka bateratuak esan nahi du euskarara ekarrita. Aipatu terapiak anemia falsiformea eta beta talasemia bezalako gaixotasun arraroi aurre egiteko balio dezaken terapia da. Hemoglobinari eragiten diete bi gaixotasun horiek eta oxigenoa garraiatzeko arazoak eragiten dituzte bestein baten artean. Biomedikuntzaren ikuspegitik urrats garrantzitsua den honen inguruan argi apur bat jartze aldera bigarren kafeko zientzia adituaren gana jo dugu. Terapia horrek ekar ditzaken onuren inguruan jakiteko. Izortze Santin Gomez Euskal Herriko Unibertsitateko biokimika eta biologia molekularreko ikerlaria da eta gurekin dugu gaiaren inguruan hitz egiteko. Egunon eta ongi etorri berriro Izortze. Kaixo, egunon. Tira, aipatu ditugu hemen CRISPR delako izki horiek, ez dakit, CRISPRrean oinarritutako terapia genikoa edo, baina uste dut, lehenik eta behin, argitu behar dugula, ez? CRISPR edo, ez dakit, oso ondo nola oskatu behar den honek, zer suposatzen duen edo zer esan nahi duen Izortze? Primeran ahoskatu duzu eta gainera euskaraz oso ongi itzuli duzu. Ez dakit gai izango nintekeen, ni beti CRISPR esaten diot. Eta, zehatzak izatearren, ez da bakarrik CRISPR, da CRISPR-Cas9 berez teknika. Bai? CRISPR-Cas9 da bakterioek daukaten defentsa sistema bat, bakterioak ere infekzioak pairatzen dituzte, badaude zenbait virus bakterioak infektatzen dituztenak, eta CRISPR-Cas9 berez da bakterioek virusen infekzioi aurre egiteko daukaten sistema bat. Kontua da, sistema hori identifikatu zenean eta karakterizatzen hasi zanean, ikusi izan oso erabilgarria izan zitekeela edizio genikoa egiteko, ez? Hau da, DNA molekulak hartzeko, edo zein zeluletakoak, eta bertan eraldaketak egiteko.
Eta urte nahikotxo daramatzagu teknika hau erabiltzen. Ikerketa laborategietan gaur egun asko erabiltzen den teknika bat da, baina zuk esan bezala orain mugarri batera iritsi gara, ez? Ze lehenengo terapia genikoa teknika honetan oinarrituta onartu egin dute, erresuma batuan. Orain arte zenbait entzegu esperimental egin izan dira, antzekotasunak izan ditzazketenak, baina terapia geniko gisa da lehenengoa onartu egin dela, beraz mugarri ikaragarria bai. Bideak zabaltzen dira, pentsatzen dut horrelako mugarri bat gertatzen denean izortze, suposatzen duela bai mugarri bat, baina baita denboran akaso nolabaiteko zuhurtziaz edo hartu behar den mugarria, ez? Honek eragina izan dezake, lehen aipatu dudan bezala, ez? Hainbat gaixotasun arraroi aurre egiteko, baina pentsatzen dut prozesu hauek motelak direla oso eta honek bide bati nolabaiteko ate bat irikitzen diola, ez dela bateko soluzio bat, edo akaso uste baino gertuago dago ez dakit? Beno, ditugunean gaixotasun arraroak sortzen dienak mutazio konkretu batengatik, ez daukagu gene bat mutazio batekin eta gene hori ez doa ondo, kaso horietan CRISPR oso erabilgarria izan daiteke. Baina badaude gaixotasun askoz gehiago, askoz konplexuagoa dienak, ezta? Eta da gene ezberdinen arteko interakzioen bitartez sortzen dienak. Kaso horietan logikoki CRISPR-arekin ezin izango genuke inolako terapiarik garatu. Zuko komentatu duzu, zuhurtzia eduki behar dugula, izan ere eduki behar dugu, egia da, horrelako terapia bat onartzen denean, entzegu klinikoak egiten diela, kasu honetan esan beharra dago, entzegu klinikoetan parte hartu duten pertsonen kopurua ez dela oso handia, gaixotasun bakoitzetik 50 pertsona inguru edo parte hartu dute, emaitzak onak izan dira, baina oraindik ere kontrolatu behar da ea albo ondorioak egon daitezkeen, ezta? CRISPR-Cas9 oso espezifikoa da, baina gerta daiteke zuk kontrolatu ez dezakezun beste generen batean ere aldaketa bat eragitea. Orduan hori nolabait denboraz aztertu beharreko zerbait da. Noiztik dago zientzian CRISPR delako hauen ezagutza? Izortze esan nahi dute, gurera berria orain iritsi da, nolabait, esaten duen bezala, ateren bat zabaltzen delako, badagoelako aurrera pauso bat edo, baina pentsatzen dut ikerketan munduan elementu edo, ez dakit nola deitu honi, iraganetik badatorrela eta horre ikerketa eta lanketa prozesu luzeak egon direla, ez? Nik esango nuke, azkenengo 8-10 urtetan, ia laborategi guztian erabiltzen ditugun teknika diela, ez? Zeberez oso erreza da genoma bat manipulatzea teknika honen bitartez. Orduan, adibidez, edozein gaixotasun analizatzeko, interesatzen baldin bazaigu, zelula batzuetan gene bat ezabatu edo gene batean mutazio bat sortu ikusteko zenolako eragina daukan zelula horretan, teknika honen bitartez egin dezakegun zerbait da. Baita ere, sagu transgenikoak sortzeko gaur egun erabiltzen den teknika bada, eta dakizuten bezala, orain dela 2 aste egin genuen animali transgenikoei buruz, ez? Animali transgenikoak ere ikerketa biomedikoan super garrantzitsua dira. Eta teknika honen bitartez oso modu errezean sortu daitezke. Ikerketa hauetan izortze pentsatzen dut zuhurtziaz gain alako, ez dakite, egin behar epistemologiko bat edo kode deontologikoekin beti talkan edo bazabiltzatela, ez? Horrelako manipulazio genetikoa hitza entzuten dugunean, behintzat zientziatik kanpo gaudenok, lehenengo, ez dakit, alertatxo bat pizten zaigu, ez? Hori ondo edo, hori ondo pentsatzen dut zientziaren arduratik egiten ari den zerbait delako, ez? Hau entzulei pixkan nolabait argitu behar dio guzti dut. Bai, gainera zerbait argitu behar dana, eta nik uste dut nabardura garrantzitsua dela da, hemen terapia genikoa erabiltzen da, eta egia da zelula batzuen genomara aldatu egiten dela, baino ex vivo egiten den zerbait da. Hau da, ez da pertsona horretan eraldaketa egiten bere gorputzeko zelula guztietan, ez da embrioi bat modifikatzen. Bai? Pertsona hauetan egiten dana da, hezur-muinetik zelula batzuk sortu, zelula horietatik diferentziatu daitezke globulo gorriak eta globulo gorrietan daukate arazoa pertsona hauek, orduan ja laborategian hezur-muineko zelula horiek ditugula, CRISPR aplikatu egiten da zelula konkretu horietan eraldaketa egiteko, eta gero zelula modifikatu horiek bueltate zaizkio pertsonari. Bai? Eta pertsonan
gaizki dauden zelulak nolabait reemplazatu egiten dira osasuntsua dauden zelula hauekin. Orduan, nabardura nik uste oso garrantzitsua dela, ze ez gara izaki oso bat eraldatzen ari, ez daude embrioi batekin jolasten ari, bai? Eta zerbait konkretua eta zelula konkretu batzuetan egiten da. Izortzen notizia batek, berri batek ekarri du nolabait gai hau guregana, edo horrek eragin duzuk gai hau gurera ekartzea. Lehen ere ipatu dut, baina nolabait berriro botako dut, lerroburu hori, galdera pixka bat bideratze aldera. CRISPR-en oinarritutako lehenengo terapia genikoa erabiltzeari bidea ireki dio Erresuma Batuko medikamentuaren agentziak. Alegia, hor badago argi berde bat, hor badago nolako baimen ofizial instituzional bat, baina zer esan nahi honek zehazki, edo zertarako balioko du, zer da mugarriaren oinarria nolabait esateko? Bueno, adibidez Erresuma Batuan kalkulatzen da gutxi gora bera 4.000 pertsonek dituzte, 4.000 pertsona inguru halko dutela terapia geniko honetaz baliatu, ez? Egin diren entzegu klinikoetan ikusi da pertsonak anemia falciformea edo beta talasemia dakatenak, terapia hau jasota gero, gaixotasunarekin erlazionatutako sintoma guztiak desagertzen diela, bai? Eta pertsona hauetan sintomak larriak izaten dira, bai, izaten dituztelako oklusioak odoltutuetan, transfusioak behar dituzte aldiro, orduan, ikusi dana nolabait teknika honen bitate pertsona horiek sendatu daitezkela. Baina hemen baina bat jarriko nuke, ez? Eta baina hori da, gaixotasun honen prevalentzia oso altua da batez ere Afrikan. Bai? Afrikan beta talasemia eta anemia falciformea beste edozein herrialdetan, beste edozein kontinentetan eta herrialdetan, baina asko altuagoa izaten da. Eta terapia honen kostea da gutxi gora bera $2,5 milioi gaixo bakoitzeko. Wow. Horrek zer esan nahi du? Segurazki gehien behar dutenei ez dela iritsiko. Afrikan logikoki ez daukaten bestelako dirua horrelako tratamenduak martxan jartzeko, ez? Orduan egia da zientziaren bitartez aurrerapen handiak ematen ditugula, zenbait gaixotasunei aurre egiteko eta gaixotasun batzuk inkluso sendatzeko, baina askotan arazoa da hori ez dela iristen benetan behar duten pertsonetara. Segituan jarraituko dugu honen inguruan eta prozesuek gerora nolabait merketzeko edo demokratizatzeko duten gaitasunaren inguruan, baina goizeko 11 justu pasatxo ditugu eta azken ordukoaren bila salto egin bar dugu Naiz Irratiaren estudio zentraletara. Jon Telleria Barrena mikrofono uste dut itxita daukagula eta ura irikitzen badugu, orduan txentzungo zaitugu. Lortzen dugun bideodei sistemaren mikrofon hori zabaltzea. Eta lortzen dugun zurekin behar bezala bate egitea. Segituan egingo dugu salto txori, orain bai, Jon Telleria Barrena, egunon, aurrera. Kaixo, egunon daizuela guztioi, bai, azken ordua mendabiatik datorkiguna, errepidetik kasu honetan, 35 urteko motorzale bat larri zauritu baita traktore baten aurka izandako istripu baten ondorioz, goizean goiz izan da istripu hori, 7 orden gutxi aldera, Nafarroa 134 errepide horretan, esan da bezala, traktore baten aurka izandako talkaren ondorioz, 35 urteko motorzale bat une honetan larriki zaurituta ospitalera eraman dute, ala jakinarazi du Nafarroko gobernuak eta bere osasun egoeraren inguruko bazken orduko horren zainen gaude. Bitartean Gasteizko Legebiltzarrean osoko bilkura gaur, orain dela 39 urte estatu terrorismoak hil zuen Xanti Bruar militante abertzalea gogoan hartuz abiatu dute, hauxe unea Bakartxo Tejeria parlamentuko presidenteak aipua egin duenekoa. Osoko bilkura hasiko dugu Xanti Bruarren omenez minutu bateko isilunea eginez. Arkaitz Rodríguez sortuko idazkari nagusiak eta EH Bilduko legebiltzarkideak Bruarren izana gogoratu nahi izan du, ark borrokatu zuenaren alde hemen jarraitzen dutela azpimarratuz. Rodríguezek salatu du, ia 4 hamarkada igaro direnean Espainiako estatuak herri honetan izandako violentzia eta sufrimentuen gaineko bere ardura partea bere gain hartu gabe jarraitzen duela. Eta Israelera begira ere bagaude, ordu honetan behartzuen berez dagoeneko indarrean suetenak, kasu honetan Israel eta Palestinaren artean adostutakoak, baina Israelek atzeratu egin du eta ordu honetan Gazan soinua oraindik hau da.
Beste dozenak hildako izan dira azken orduan Israelek egindako bombardaketen ondorioz, Katarreko gobernua aritu da bitartekari lanetan, urrengo orduetan suetenaren abiatzearen ordu zehatza iragarriko dutela dio, ostiral honetan izan daitekela ere bai, baina oraindik data ofizialaren konfirmaziorik ez dugu. Palestinan baituta dituzten 50 bat pertsona askatzea aurreikusten du hitzarmenak, 50 ere izan daitezke, bere aldetik Israelek espetxean dituen 150 preso Palestina urrutziko lituzke aske, akordioak iraungo balu 300 arte ere iritsi liteke. Besterik ez oraingoz, errepideetan aipatutakoa mendabian izandako istripu horren ondorioi begira jarraitzen dugu, goratu 55 urteko motorzale bate zauritu dela larri, gainerakoan ez da aparteko arazorik. Eskerrik asko Jon Telleria Barrena, aurrera goaz, eguerdiko 12etan informazio gehiago hemen naiz irratian. I need to listen to my inner voice, shaping through time and space, don't really have a choice. Izortze Santin ikerlariarekin ari ginen eta jarraituko dugu terapia edo tratamendu hauen inguruan CRISPR delakoen bidez, hainbat gaixotasun arraro eta hemoglobinari eragiten dieten gaixotasunei konkretuki aurre egiteko metodoak, bideak zabal daitezkela, baina era berean aipatu diguzu Izortze 2,5 milioi euroko koste duten tratamendu eta zari garela, eta batean, eta ez dakit hau ere zure alorra den, baina niri zalantza suertatu zait, hau Europar herrialdeetan sistema publikoak jasan dezaken tratamendu bat da, edo ikerketaz tratamendu horien kosteak nolabait, eskala ekonomia zitzen dezakegu, baina nolabait merketu egiten dira eta erraztu egiten dira. Berez tratamendu hauek egia da garestiak direla, eta ni ez naiz ekonomian aditua, baina suposatzen dut momentu honetan daukan kostea dela zuzen ere patentatua dagolako, ez? Ez dut aipatu, baina berez augaratu dutenak dira bi enpresa, Vertex Pharmaceuticals eta CRISPR Therapeutics, bi horien arteko kolaborazio baten bitarte sortutako metodologia da, eta suposatzen dut patentea beraiek dakatela, ez? Eta orduan edozein sistema publikok nahiko balu hori aplikatu, diru bat ordaindu beharko dietela enpresei uste dut ala dala, eta hortik datorrela zuzen ere engarestia izatea. Logikoki, teknika ez da garestia, baina teknika horien patentea enpresa pribatuetan egon beharrian, instituzio publikoetan edo gobernuetan egongo balira, segurazki horren aplikazioa asko merkatuko litzateke, ez? Akaso menari nahi zabaltzen beste egun baterako eta beste aditu batzuekin batera Izortze egin genezaken mai inguru bat, eta da publikotasunetik ikertu eta pribatutasunetik eksplotatzen diren terapia, jakintza eta ikerketen emaitza hoien inguruan, baina esan da bezala hori akaso beste une batean eta bertan fokoa jarrita egin beharko dugun zerbait da. Baikortasun pixka bat zientziaren munduari dagokionez eta genero arrakalari dagokionez, badago science.org aldizkariak publikatutako albiste batean, honako ondorioa, poliki-poliki, irutegia aldatzen ari dela, eta badirudila, umeek gero eta gehiago margotzen dituztela emakumeak ikertzaileetan pentsatzen dutenean. Pentsa, Amerikako estatu batuetan 5 eta 18 urte bitarteko gaztetxok 5 hamarkadetan zehar egindako 20.000 marrazkitik gora zertu dituzte, eta joera hori somatu da. 60ko hamarkadan eta 60ko hamarkadan ikasleen 1% baino gutxiagok marraztu zituen emakumeak ikertzaile bat marrazteako esandakoan. 2016an 124 izan dira marrazki horietan emakumezkoak margotu dituztenak. Emakume zientzialariak marrazteko joerak igo egin da, emakume zientzialari gero eta gehiago dauden neurri berean ere bai, ze hemen badauzka gorein bat datu, 1960tik 2013 bitartean, emakumezkoen presentzia nola aldatu den honako lanbideetan esaterako biologia zientzietan 128tik 149 igo da, kimikan 108tik 135 eta fisikan eta astronomian 103tik 111. Zalantzarik gabe Izortze hemen badago oraindik arrakala bat, batez ere fisika, kimika, astronomian, baina aldaketaren nabarmena da, eta tira, baikortasunari ere nolabait heldu behar diogu, ez da?
Ni berria irakurri nuenean kriston posa hartu nuen, egia esan behar badizut, ez? Ez bakarrik umeetan, nik uste dut ere nagusietan eskatuko baligute marraztu ikertzaile bat, segurunik deno joko genuke gizonezko bat marrastera, ez? Orduan ikustea poliki-poliki iruditegi hori aldatzen dijoala, nik uste dut arrakasta bat dela, eta arrakasta bat dela zientzian ibiltzen garen emakume ona, ez? Nik uste dut azkenengo urteetan, hemen Euskal Herrian zehazki, bada gaudela emakume askok nolabait enpoderatu egin garela, eta erabaki dugula, laborategitik atera behar garela, eta divulgatu behar dugula, eta pertsonek ikusi behar dutela. Laborategietan dauden ikertzaileak ere emakumeak direla, eta nik uste dut alde horretatik, poliki-poliki bagoazela, ez, lan hori egiten, eta poliki-poliki gizarteak ikusten ari duela, emakumeak ere zentzean badaukagula zer esaterik. Oraindik arrakala ikaragarria, bai, ez bakarrik umeen marrazkietan, ez, baita ere laborategietara joaten baldin bagara, beti komentatu izan dudan hartasi formako garapen hori existitzen dela, ez, ikertzaile predoktoral asko emakumeak izaten dira, baina gero zenbat iristen dira ikertzaile nagusiak izatea, ez? Eta kasu horretan gehienak gizonezkoak izaten dira. Orduan, lan asko dago egiteke, baina nik uste dut bide honetik goazela. Izortze Santin, eskertzen dizugu gaur ere guretzat hartutako tartea, badauzkago oraindik azken egunetan agertutako bestelako ikerketak, eta nolabait generoarekin ere lotzen gaituztenak, baina ondo baderituzu aste pare batean edo berriz ere hitzordua egingo dugu, eta helduko diogu zientziak ematen dizkigun berri hoiei, eta nolabait itzulpen lan hoiei zuk egiten diguzun, itzulpen eta ulertze errazte lan horri. Beraz, zaindu, besarka handi bat, eta laizer arte. Berdin, agur. Aio. Eta mendik txatean esan digute, gazteleraz ari dire idazten, ea ez dagoen aukerarik azpitituluak jartzeko. Gaur-gaurkoz ez, baina ikerketak ere emango du, uneren batean, euskerazko zuzenekoetan azpititulak automatikoki jartzeko sistema, eta horren bila ere, badabiltza, eta ahotsa interpretatzeko ahots laginen bila, eta azken egun hauetan, Euskal Herriko Euskara elkarteen bidez ari dira, deialdi hori luzatzen, ikerketa horiek nolabait errazteko ahotsak behar dituztela, pixkat automatizazio horietan euskararen aukera ere aktibatu alizateko. Goizeko 11 eta 10 minutu 2 segundu barru, naiz irratian zuzenean, bagoaz aurrera eta magiaz hitz egin behar dizuegu gainera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Call it magic. Call it true. Call it magic. When I'm with you, and I just got broken into two. Still I call it magic. When I'm next to you, and I don't, and I don't, and I don't, and I don't. No, I don't. It's true. I don't. No, I don't. No, I don't. No, I don't want anybody else but you. I don't. No, I don't. No, I don't. No, I don't. No, I don't. It's true. I don't. No, I don't. No, I don't. No, I don't want anybody else but you. Eta bide batez, hemendik besarkada bat, el amable Fabiori, dio, kaixo, orain dela 5 urte naizela bizitzen Euskal Herrian, eta nire euskara galtzen begiten ari du. Pozik nago euskara podcast bat bilatu dudalako, eskerrik asko, hemendik besarkada bat, eta, gurekin euskara nolabait, behintzat belarriratzeko aukera baduzu, Fabio, poza ere gurea. Noiz edo noiz, aipatu izan dugu Euskal Herrian, herri bakoitzak bere ez izena duela.
Zegamakoak adibidez beleak dira, Elorriokoak azkonarrak. Eta Legazpiarrei ilintxak ez izenez deritzaie. Baina zer da ilintxa? Ba, irakurri dut, gaizki erratako ikatz zatia dela. Aha. Lotura estua baitu Legazpik mehatzaritza eta ikatzarekin. Eta baldago ikatza baino elementu magikoagorik. Olentzero, ikazkina da. Errege magoek batzuetan ikatza uzten dute aurren etxeetan. Eta ikatzez egindako zirkuluak erabiltzen omen zituzten Europako ekialdean deabrua inbokatzeko. Beraz, herrietarren ez izenari eta honen indar magikoari omen eginez, magiaz beteko da Legazpi Euskal Magoen Gala antolatu baitute abenduaren 22. Eta magiaz hitz egiteko, trukoak desbelatzeko. Ez dakit hori lortuko duzun. Eta Legazpiri buruz hitz egiteko agian, Eneko Gutierrez gonbidatu dugu gurera beste kafe bat hartzeko, ze ez da lehenengo kafea. Eta ez dakit bigarrena edo hirugarrena ote den edo laugarrena, ez dakit. Egunon, Eneko. Ui, mikrofona iriki behar dioten Eneko hori. Banu. Egin baja. Ask me, after all that we've been through, still believe in magic. Well, yes, I do. Oh, yes, I do. Magiak bere denbora behar du, Trukoak sortu egin behar dira, garatu. Elkarbanatu publikoan olabaitze zuretu, eta azkenean entzungai izaten da. Orain bai Eneko Gutierrez edan lasai ura nahi baduzu. Vale. Eta egunon, ongitarri berriro. Egunon. Ondo altzara. Ondo? Bai, dena ondo, pozik. Lehenengo galdera, Eneko. Ez duzu ede aurrua inbokatuko, ez da, Euskal Magoen Galan? Ez, berez ez da intentzioa, baina, bueno, ez dakit. Ea beste magoak zeduten buruan. Ni ez. Bale. Ondo jakitea, karo, hasi gara hemen ikertzen ikatzak eta ikatzaren eragin magikoak, eta ikusi dugu, hori, Europarreki aldean, deabruari hotxe egiteko erabiltzen dutela ikatza, eta Legazpin ikatzarekin lotura dago, beldurtu egin gara. Baina ez, bale, lasaiago. Nire helburua ez da, oraingoz. Ondo portatuko gara bazpare, Hori da. Ikatzgai egiz izateko. Bueno, zen buzkon da, uda tilintilin ikuskizunarekin, eta badakit asko mugitu duzula. Bai, oso ondo, oso gustora. Tilintilin udan, bueno, apirilatik uda arte egona izan donirekin, Andoni Carrillorekin, eta egin ditugu 10-11 bat ikuskizun Euskal Herri osotikan, eta oso pozik orain urtarrilen bueltatuko da tilintilin originala, Fernandorekin, oso pozik nago andoainen, estrenatuko dugu berriz ere, eta oso pozik, oso ondo. Sorpresa izan zen guretzat ere hainbeste lan eukitzea tilintilinekin. Magia. Jo, eta goindala gutxi, itzegin dugu fizikarekin da kimikarekin, umei eskatzen badegu marraztea kimikari bat, zientzialari bat, gehienetan gizonezkoa marrazten dutela. Zegertatuko zan galdetzen badigu umei magoa marrazteko? Emakumeren bat agertuko dela irudietan, denak gizonezkoak izango ziren. Wow. Are gutxigo daukagu kontzeptu hori, ez? Egia da, badaukagula kontzeptu hori gizonezko magoa, agian irudikatuko nuke ez dakit, ez? Agian kapa batekin, edo kaperarekin, eta ondoan neska bat... Partener bere laguntzaile bezala, ez? Laguntzaile bezala... Oso gutxitan mago bezala. Eta Euskal Herriun badaukagu, mago emakume honak, eta zergatik aipatzen dut hau, zeren nik badakit Maria Arandiarekin batera, Eneko Gutierrezek badauka proiektu bat, Enigma dula izena, zemuz dijoa. Ba, ondo, orain Enigma dago pizkatxo bat geldituta, zeba Maria dago bere gauzekin, eta ni nago nire gauzekin, azkenean bi pertsona izan da, zaila da beti koinziditzea, baina ondo, dauzkegu hainbat proiektu burun, eta oso pozik Maria ere izango da gure galan,
Ta nik uste dut, bai, esan dezutena beti jendea dauka magoa, ba hori kapa, txistera, emakumea da laguntzailea, baina egia da orain aldatzen ari direla gauzak, zorionez, ta daude ere mago asko egite dutenan grandes ilusiones deitzen dena, ta da neska la que tiene el control, ta laguntzailea da mutila, ja dare geroz eta gehiago, Espainia osoan, eta bai, ba, Euskal Herrian Maria dugu, ta ondo pozik. Bueno, eta magia gala puska Legazpin amenduak 22. Nola sortzen da ideia, ze ba? Ba, nik ideia hau daukat orain dela 3 urte pentsatu nuenetik, eta saiatu naiz ekartzen Legazpira hainbat alditan, eta urten izan da urtea koinziditu duguna eta udalarekin ba, lantzen hasi garela. Egia da nik neuzkela bastante artista burun, baino azkenen aukeratu nituen ba, kartelan daudenak, zeba artista handiak izan ere badira, baina ere nire lagun onak dira eta oso gustora egiten dela horrela, eta gai gala polita uste dut geratuko dela. Euskal Herrin badaude horrelako jaialdien, magialdia, emagoen topaketa, osasuntsua dagoela magia Euskal Herrin? Bai, oso osasuntsua da eta oso ondo. Bueno, egia da magialdia dela internazionala, datorrela magok mundu osotikan, baina ere dauzkegu adibidez Azpeitin txisteratik egun magikoa, aurten ere aktuatzen egon naizela, Legazpikoa adibidez direla txikiago eta hemengo magoak gaude beti Euskal Herrikoak, eta oso polita da, ezagutzea gure artean lagunekin lana egitea ere, eta bueno, magiarekin denbora pasatzea ere oso guaia da, eta bueno, horregatik pentsatu nuen Legazpira ekartzea horrelako zerbait. Dangerous man with some money in my pocket. Keep up. So many pretty girls around me and they're waking up the rocket. Keep up. Why you mad? Fix your face. Ain't my fault they all be jocking. Keep up. Players only. Come on, put your pinky rings up to the moon. Aurkezle lanak egin behar dituzu. Bai. Horrek urduri jartzen zaitu? Ba, bere, lehenengo aldia da nik gala bat aurkezten dudana, baino egia da, kriston gogok dauzkedala, zeba aurkezle lanak egitea, uste dela gauz bat oso polita. Eta hori, ba, ja Legazpin dela, ba, pentsatu nun nik aurkezle lan egitea eta ba, beste artistak egitea beraien zenbakiak eta beraien magiak. Eta ba, pozik, beti izan ditu gogok aurkezteko, así que iritsi da ja eguna. Ba, bueno, Gorka Santezanek esan digu, egia da emakume mago gutxi daudela, baina tira, nik geroz eta gehiago mago gehiago ikusten dituten, hori esker. Bueno, Gorkari Legazpire gertu geratzen zaio. Bueno, Gorkari dena geratzen zaio gertu. Esan du, andoainen badaukat gertu ere beste hau, eta, bueno, horrelako kontuak. Discovery Mikek nahi du zure logo dun kamiseta bat, dio. Bai, zor diot. Aha, Discovery Mike, balasai iritsiko dela, Baina, bai, Gorkak dioen honen bidetik, magiaren edatzelan horretan, ari zarete lan garrantzitsu bat egiten, zeneko, azkenean jendeak ezagu dezan, bueno, badagoela sare bat, badagoela horre sortzaile talde majo bat, eta badugula alako osasuna, bueno, berez igual hain ezaguna edo hain guretzat ez daukagun magiaren esparruan, ez? Bai, ni saiatzen ari naiz, eta bueno, nire zirkuloko jende asko ere lantzen ari gara, magia impulsatzea, zeba beti izan da oso tabu, magia umentzat da, magia, uste ditut umeak magia ikusten eta ninoa depotes, baina eske magia da mundu guztientzako, osea, magia disfrutatuko ezu, bazea umea edo heldua edo ezakit, eta uste dugu lana egin behar degula asko magoak magia bisibilizatzeko beste arte batzuen moduan.
Bueno, ya que esan duzu aurkezle izan nahi duzula, eta nik erronka bat jarriko izu, Ui. guazen entrenatzen, Venga, eta vale. guazen aurkeztea, gala horretan hartuko duten Parte hartuko duten artistak, hori da. edo Maria Arandia, venga, aipatu dugu emakumea. Vale. Zein da, zeba galan, ze... Ba, Maria Arandia, Renteriko maga, nire oso laguna, izan da nire arreba magikoa esaten dugun moduan magoak. Nirekin hasi zen ibilbidea, Enigman aktuatzen batera hasi ginen, eta bueno, pentsatu nuen Maria egon behar zela gala hontan bai edo bai, zeba ere nirekin egonda 3 saiakera hauetan gala ekartzerako Legazpin, beti egonda hor, eta beti dago hor den, eta, cualquier cosa hor dago Maria, eta horregatik pentsatu dut bera egon behar zela bai edo bai Euskal Magoen galan. Eta ere, aprobetxatzeko jendea ikusteko badarela magak eta emakume referenteak badaudela. Mago bakoitzak egingo du agian bere magia mota, ezta? Bai. Mariak zer egin ohi du? Maria egingo du zenatokiko magia, bueno, guztik, no, praktikamente, baina Mariaren estiloa da komiko poetiko. Da hori, eta Maria bere elegantziarekin, bera dauken elegantzian, eszenan, jarriko du bere magia komiko poetika hori. Zeuna, hemen, magia sortzerakoan, askotan imaginatzen dugu magoa nahiko bakarrik, magoa eta laguntzailea, asko jota, magia kolektiboan ere murgiltzen zarete, horrelako, bastakit, 4 mago elkartzen zaretenean, goazen zerbait egitera taldean, edo normalean nahiko bakarka egiteko bideak dira? Ni naiz sortzeko, aktuatzeko bai naiz oso gustatzen zait kolektibizatzea gauzak, baina sortzeko naiz oso bakartia, zeba azkenen ni sortu nahi dudana, ni sortu behar dut, eta ez dut nahi inor sartzea bere eskuan, nire sorketan, eta hori galetan, bazkenean artista bakoitza ekarritzen dugu bere lana, eta ez dugu, bueno, adosten dugu, ez egiteko Maria eta Peio lan berdina adibidez. Orduan hori bai adosten dugu, baina bakoitza ekartzen du bere lana, eta listo. Maria ondo aurkeztu du, ezta? Bai, oso ondo. Bale, baina entrenatzen jarraitu behar dugu. Claro, a ver, venga. Bueno, asko gustatu zait alare, abizena, ez? Eta ez Arandia, esan nahi dut. Nola esan duzu, Mariak egiten du ez da ize poetikoa, ez? Komiko poetikoa. Komiko poetikoa, magia komiko poetikoa. Bai. Bere elegantziatik, wow. Oso bereziak dira magoak, Nei pare bat eskatu diote zuzentzia, bueno, zuzentzia ez, porque bereiek ez dute usten zuzentzia. Beraiek ez dute aholkuak eman eta nik ikusiko dudan, edo porque oso bakartia dira, eta, bueno, mantendu behar dute beraien sekretu, beraien prozedurak, baina bai egia da, bueno, aholkuak entzuteko beti prest daudela, eta gero filtratzen dute hori. Venga, oazen aurkazpen horrekin entrenamiento, venga. A ver. Pots magoa, payaso eta magoa. A ver, venga, zein da Pots? Pots magoa, Pots Josu Zubia, hemendikan besarkada bat Josu. Pots magoa, bueno, ni ez da sekretu bat, txikitatik izan nahi iztela super friki payasona, eta ere lantzen ari naiz proiektutxo bat, baina Josu ezagutu nun depura txiripa tren baten, beraz egon kartekin, nire egon kartekin, eta hor... Fletxazo? Bai, fletxazo, eta hor, hasi ginen harremanetan, eta esan zidan, zela Pots eta lotxekoa, eta koinzidituzun magoa zela, eta ere orain aktuatzen dago a tope, Pots magoa, eta ere pentsatu nuen, nola niri asko gustatzen zait klauna, asko gustatzen zait magia, eta Josuk egiten duen lana ere, noski, eta oso harreman ona daukegunez, pentsatu nuen egon behar zela ere nire galan, delako magia oso original bat, oso polita, ez da ikusten edozein lekutan payaso bat magia egiten, eta horregatik etortzen da Josu oinatitik. Zeona, meni besarka bat, Josuri ere, txontako nolabait, nahi zerratziko kidere sentitzen dugulako, eta lagun, eta pentsatzen du Durangoko azokan ere, urtero moduz bat topatuko dugula handik, eta gora Josu eta inguruko ekipo guzti hori.
galaren plateran osagai berezi bat baldin baukagu, izan eteke urrengo aurkeztu behar dugun gonbidatua, Peio Ribas. Zein da Peio Ribas, zeiten duen? Peio Ribas, ze esan de Peio. Peio da praktikamente orain magiaren munduan ari dena revoluzionatzen. Peio Ribas da 20 urte daukan mutiko bat, Laudiotikan dator, eta ari da orain dena irabazten. Frantziako nazionala, Italiako ere beste txapelketa bat, Portugalen ere irabazi du, orain ere egonda beste herrialde baten eta ere irabazi du premio internazional bat, eta pasada bada egiten duna. Bera egiten du manipulazioa, kartak agertzen dira de todas partes, ikaragarria. Eta egingo digu bere txapelketeko zenbakia. Bere txapelketak irabazten ari den zenbakia ekarriko digu Legazpira, Peio Ribas. Eta gainea, Legazpin gogok daude Peio ikusteko zeba ere ezagunak dauzke hor. Eta gogo daude. Eta Peio ere nirekin 3 urte hauek egonda hor. Saiatzen gala ateratzea. Hemen, gertatzen da beste gauza bat, ez dakit Mariaren adina, baina Josu, Zurea, Peio ipatu duzu 20 urte, oso belaunaldi gaztea dela, ez? Oraintxe magian hor punta-puntan dagoena, eta horrek ere joamaten du, ez? Etorkizun bola sendo bat daukagula, ez? Euskal magian edo nolabait esateko. Bai, eske hori ere da nire helburu batekoa, nire helburuak gaula honekin ere magia ekartzea Legazpira, zeba ere nire herria da, eta gogoen euskan zehozea handia antolatzeko Legazpin, baina sobre todo nire helburua da euskal magoak impulsatzea eta sobre todo magia gaztea ere bultzatzea pizkatxoa zeba ere ohituta gaude Euskal Herrian ikustea betiko magoak, baino gazteak ere potente datoz eta horregatik ere pentsatu nun bultzatzea eta ekartzea magia gaztea guztia. Baby love, I think I've been a little too kind. Didn't notice you walking all over my peace of mind. Txatean dio Gorkak 20 urte, bai, hemen oso jendeaz gazteaz ari gara. Zenbat urte dituzuzuk, eneko? Ni 22, orain eginak. 22, Josuk izango ditu 24. Josu ni baino 6-7 gehiago dazka. 30 gertuago. Bai. Eta Maria Arandiak? Maria Arandia 21. 21. Gazteena Peio da. Eta Peioko gehi. Baina bataz bestekoa 23koa, 24koa ateratzen da. Bai, oso gaztea. Eta, bueno, ere nirekin aurkezten egongo da nire tilintilin ikuskizuneko pertsonaia, Fernando. Egingo ditula ere gauzatxo batzuk. Eta bera dauzka 21 ere, 20. Makinak. Bai. Baby boy, I think I've been too good of a girl. Ni gauza askotara egon naiz, entrevistan zehar, maguen moduan gauza asko egiten, eta zalantza daukat benetan esan dugun Legazpin non izango den. Non? Legazpi izango da Latxartegi aretoan. Ados, Latxartegi aretoan, beraz? Bai, abenduak 22, arratsaldeko 7, sarrerak 5 eurotan daude, eta aterako dira Legazpiko kulturetxean abenduak 14 aurrea. Latxartegi areto ederra da gainera, eta tira, antxe gozatzeko moduan izango da ikuslea, entzulea, bertaratzen den oro. Beraz, hartu zuen planen artean, Legazpin plan asko dago, Gabonen hurbiltze horrekin, gauza asko gertatzen dira Legazpin urtearen amaiera horretan, eta tartean, magiaren gala zoragarri hau. Ez dakit, Mai, oraindik galdera ermategin naizen ionenek hori? Azkena erronka, ez? Azken erronka falta zaigu. Nola aurkeztu aurkezleari. Oida. Bai, aipatu dugu potx gainera klaun eta magoa, nik badakit Eneko Gutierrezeko dauka alterrego klaun bat, deitzen dela Lukas Kakin. Bai. Venga, zein da Eneko? Ni, galera zaila da, zein da Eneko erantzutea. Eneko da 22 urteko mago bat. Galdera zaila, ez nuela planteatu bine. Oia zaiena. Bai, nor naiz ni. 10 urte ja magia daramataz eta aktuatzen 3. Eta urten, hori 3. urtea ospatzeko, pentsatu dut Gabonetan, Gabon magikoak egitea, eta gala hau antolatzea. Eta hori oso pozik, zakitze gehiago esan nitaz, osea...
Mago hauek beti bestei buruz hitz Bai, bai. eta gero ez daukate zer esateko. Gero ez naiz ezagutzen niri, ez? Egia da. When I walk in the room, I can still make the whole place shimmer. Ba, esan mai barkatu. Nik ikasle moduan izan duteneko pasaden urtean eta hitz bat esan behar bera zan pasioa. Apasionau utxa. Ba, pasioa da hemen exigitzea den gutxieneko hori, ez? Edo zilegi den gutxieneko hori. Beraz, jarraitu pasioz gauzak egiten, magia gala zoragarria prestatu dute, Euskal Magoen magia gala, Legazpin abenduaren 12an, arratsaleko 7:00 izango da, Latxartegi aretoan sarrerak salgai, Kulturetxean Legazpin bertan, abenduaren 14tik aurrera okera ulertu ez badizut. Bai. Ba, eneko, kakapila, Mila esker. Zuen kasuan kakak ere, ez da asko balio duen, ze kaka magia bidez ola jardezakete aretoaren atarian, ez da? Hori da. Besarkada bat eta besarkada bat batez ere magoen talde zoragarria osatzen duten aipatu ditugun horiei guzti. Mila esker. Zaindu. Mila esker, berdin. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, Bigarren kafea. Batzu sorlekutik urri. Goizeko 11:23 Laster zirko giroan ariko gara, baina mendik besarka bieliko digu Andoni Mateos gure kolaboratzaileari, gaur gurekin egotekoa zen, baina gaixoaldi igarotzen dabil etxean eta idatzi dugu hemen etxeko goxotasunetik zuei entzutea da gorputzari buelta emateko errezetarik honen haupa ekipo. Ba, gauzat esango dizut, Andoni, gorputzari goxotasun pixkat emateko Einaute Lorritaren geografia kantu hau, zu orkesteko beti erabiltzen duguna, gaur osorik entzungo dugu eta lasai askoan, eta mendik entartetxo batera, ariko gara, hain zuzen ere aipatu dizuegun, gure hurrengo gonbidatuarekin Bilboko zirko zaurre, gala edo ekitaldia ezagutzeko. Lagunen gutunez estali. Aizeak gure errautxak ditu eramango beste hizkuntzetan mintzo dire Espainetaraino ni ez naiz zigorretan Aretzan eroriko naiz gerrako geziak Selban ogiratuko naute lengusu eta lagunen gutunez estali Eta gugabe zutik iraunen du gure aitaren etxeak gugabe iraunen du gugabe ni ez naiz zigorretan iko aretzan eroriko naiz gerrako Selban ogiratuko naute lengusu eta lagunen gutunez estali Goizeko 11:26 minutu, esan da bezala segituan Leire Garziarekin zirko zaurre ezagutuko dugu hemen naiz irratian Bigarren kafean.
Keep Calm and bigarren kafea. Alde erantziz. Amets Jordan Arrieta eta Egoitz Arbiola Albeniz. Azkenean etorri gara, Naiz Irratiak behartzuela etzekien programa egitera. Eta hemen izango gaituzue tarotaz hitz egiten, bizitzaz, zapalkuntzez, injustiziez eta beste hainbat gauzetaz ere bai. Alde erantziz, ostegunetan, arratsaldeko 7:00. Naiz Irratian. Ez dakitzu zer irakurri eta gomendio bila zabiltza? Uluka podcasta Naiz Irratian, ostiralero, arratsaldeko 7:00. Literaturaz bai, baina ez da hainbeste. 10 minutu gutxiegi dira disko batek atzetik duen lan guztia azaltzeko. Musikaria. Astelehenetik ostiralera, gaueko 11:00, Iker Gurrutxagaren eskutik. Naiz Irratia. Ara, Oiana, hemen ze hartu zaigun, bekatoros bat? Hemen gurekin da Dom, Euskal Ilustratzaile Grafiko eta marrazkilari feminista bekatorosa, guk dakigun arte behintzat, alduden Nafarroa berean jaioa 1994 urtean, eta hainbat proiekturen artean akaso ezagunena bekatorosak liburua bera da. LGTB komunitatearekin lotutako beste proiektu batzuetan ere ari da hemen Baxe Nafarroan. Nolatan hasten da proiektu hau, edo nolatan sortzen da gogo hau? Eta gero berriz itzuli nintzarik Euskal Herrira, egiten nuen lanak Glasgondeia askien ganatua zen. Baina iduritzen zaitan, pixkat egetxe egizela han egiteaz, eta Glasgoko gizartea biziki queer baita, eta transidentitatea biziki azkarra da, LGTB-tasuna orokorki ere ikusten da denetan, karrikan ere biziki presentzia polita badu, eta beraz berriz itzuli nintzelarik etxera, pentsatu nuen, orain ene aldi zerbait egitea, nahi nuen liburu bat egin, berriz maite mindu nintzen ene lehenbiziko amodioarekin, eta... Historio hori iruditzen zaigu, fascinating. Entorri gara kotxean komentatzen lehen, eta izan da, osea. 10 urte zentsatu niz berarekin izaitea, eta memetu batez errandit, ados, hola eginen dugu. Eta beraz horrek, iman dit Alimaleko kuraia olako proiektu potolo bati lutzea ere. Bekatoros kontzeptua liburu honetan aratago doala edo ez dela kristautasunak bekatari deitzen dion horri referentzia egiten dion kontzeptu batez, beste leku batetik hartu duzula. Bai, hori da lehenbiziko abiapundua, erraetan umezala ni edo erlijio horretan bizi izaniz eta biziki azkarki, gande guziz joeten nien mezara, eta apesa diten zen eskolara, sutitu behar ginen egunan apesa, jaun apesa, eta nana. Tipidanik deia ikusi nuen Eliza, etzela bat ere leku on bat emazte bat entzat. Eta onuk gutiago LGTB pertsona bat entzat. Eta beraz, enetzat bekatuan bizitzea da, pixka bat txiste bat, gehiago da erraitea askatasunean nahi dugula bizi. Ene ustez, bekatuan bizitzea da ere plazejan bizitzea adibidez, lanari buruz adibidez, pentsatzen girela gizarte batean zeintan lanaz sofritu behar dugun, eta hori biziki giristinua da ere erraiteara lanaz sofritzea eta dirua egitea sofritzean, eta adibidez, nik lan egiten dutalarik biziki maite duten lana eta bat ere sofritzen, eta beraz hori ez da lana. Zeta lana egiten duzularik behar duzu sofritu, eta behar zenaz ez duzu lana egiten, da plazeja. Gure webgunean eta podcast plataformetan entzungai. Naiz Irratia. Hamar minutu gutxiegi dira disko batek atzetik duen lan guztia azaltzeko. Musikaria. Asteleenetik ostiralera, gaueko 11:00, Iker Gurrutxagaren eskutik. Naiz Irratia. Goizeko 11:00 eta 51 minutu, orain bai, bagoaz aurrera eta bagoaz Bilboruntz.
Kid Calm and Bigarren Kafea. Sometimes I wonder if I should be medicated. If I would feel better just like... Albiste triste bat eduki dugu aste honetan. Amaiera tragikoa eduki du istorio bitxi honek. Engala Lehoia, uda honetan zirku frantziar batean atzaparretatik erreskatatu zuena elkarte batek hil eginda, 20 urtetxo zituela. Bere osasuna egoera kritikoan zegoen azken egunotan, bere gibelean zituen tumore ugariren ondorioz. 100 times a day it picks me up, puts me down. Albiste honek izkamizka sortu du, baina eztabaida guztietan ondorio berbera agertu da. Badagoela zirkoa egiteko beste modu bat animalietaz haratago, zirkoa lehoiak baino askoz gehiago dela, eta zirkoa egiten ari direla munduko txoko askotan artista ugari. But let's discuss this at the hospital. Badaude artista batzuk zirkoa egiten Oslon, badaude artista batzuk zirkoa egiten New Hampshirean, eta beste batzuk Tanzanian, eta beste batzuk abenduaren 5-tik 9 Bilbon. ZKZ topaketa 2023 antolatu dute. Zirku ekitaldi honen 6. edizioa izango da eta esan bezala Bilbon gertatuko da abenduaren 5-tik 9 biak barne. Gala bat, ikuskizunak, ikastaro trinkoak, zirku tailerrak eta topaketa profesional bat izango ditu programazioan. Horretarako antolatzaileetako bat gonbidatu dugu gurera, konta dezan programazio hortatik haratago, zer moduz dauden, ea urduri dauden fetxak gerturatzen ari direlako, eta ea guk pentsatzen duguna egia den, zirkoa egiteko beste modu bat ere badagoela. Leire Garzia, Zirko Zaurreko kidea dugu gurekin, ongi etorri bigarren kafera, zertan hasi aurretik, Leire? Kaixo, egunon. Egunon, bueno, hemen galdera asko bota ditugu jurik bata bestearen atzetik, baina hoiek denak kokatzen hasi aurretik galdetuko dizugu ea nola zauden, eta ea hain gertu dagoen Zirko Zaurrerako lankarga nola kudeatzen ari zareten zer pentsatzen dut dagoeneko nahiko tope zabiltzatela. Bai, toperaino gaude, baina gaude posik beste urte bat jarraitzea topaketa egiten da guretzat posgarria eta ilusioz beteta gaude gure ofizinan eta gure lagunekin baita zehazkenean sektorearen egun bereziak, sektorearentzat egun bereziak dira eta guk superpozik gaude. Egunon Leire, aurten pentsatzen gainera bereziago izango dela, guain dela hilabete bat, utzi zigulako Renato de la Maza, artista puska, artista handia, bere omenez zirko gala antolatuko duzue, eta pentsatzen dut faktore emozional hori ere eragiten dula aurtengo edizioa, ez? Hori da, guretzat izan da zaila dana kudeatzea eta datei aurrera egitea, baina bere omenaldi bat bezala gala hau egin dugu, beraz pentsatzen eta ere nahi, berak maite zuena egiten. Azkenean omenaldi izugarria izango da eta guretzat izango da, espeziala, vamos. Oso berezia Renato beti gainera oso pedagogikoa, beti zirkoa irakasten, por la sombrita, esaten bezala, zarata asko atera gabe, baino langile hutsa zirkoan. Eta esango nuke Zirko Zaurren historioan baita, zueke itzaletatik egin duzuen lan asko, eta iristen ari dela momentuan un reconocimiento handia hartzen ari zarete.
Nik uste dut azkenean eramaten dugula 10 urte zirkua gizartera, gizartearekin partekatzen, azkenean hasi ginenean zirkua ez zen hain famatua edo behintzat ez zirku garaikidea guk egiten dugun zirkua. Eta gaur egun gero eta gehiago ikusten da zirkua eskoletan, kaleetan eta beste hainbat lekuetan, baina oraindik ere gogor borrokatu behar dugu zirkua bere lekua izateko eta behar duen edo duen garrantzia ezagutzeko. No, eta ikuskizun puska, manaldi zoragarriak antolatu dituzue, aurtengo topaketarako, adibidez, uste dut azten dela jaialdia, Estezi de Paz, La Reina Larga, Argaren erregina, gurekin egon zen bere garaian, produktora eta guzti, eta horrekin azten zarete. Bai, azten gara berarekin, uste dut dela ikuskizun polita eta gainera emakume bat bakarrik eszenatokian nire ustez da ere emakumearen papela emakume paperari garrantzi bat emateko, bere ikuskizuna ere sariak irabazi ditu, nik uste dut hasteko dela aproposena. Eta zirko emakume bat iguruz, La Reina Larga. Eta gainera, lortu dute argazki bat, Estezik esan zidan, azkenean lortu dute benetako argazki bat. Etzeuzkaten, eta hasi da giratzen hainbeste ikuskizuna, norbaitek esan zumanik daukate argazki bat. Zer da gertatzen gau argazkiekin, no? Bai. Zoragarria, badaukagula. Madama Agostiniren argazkiren bat. Baina esan duzu, ikusle batek esan zuela. Ez dakit nola saretu zen, edo ikuskizuna egiten ari dira, informazioa rekopilatzen, eta jasotzen, eta hori, eta ez dakit nondik artxibo batetik edo, erraskaratu dute, eta gertu da, bere benetako argazki bat. Lehengo jurik aipatu bezala bada beste zirko eredu bat, oso gurean sartuta egon den animalien eta zirkotik aratago leire. Zorionez azken urte desente hauetan Euskal Herrian, zirko giro hori ere ikusten ari gara, sugerentziatik, lehen hemen, oraindik hemen eserita daukagoeneko, eta magiatik, emozioetatik askoz gehiago duen zirko mota hori eta giro horietan murgilduko zarete bat ipatez. Hori da, guk egiten dugun zirku garaikide bat da, zirko tradizionaletik asko urruntzen den zirkua, azkenean guk animaliak alde batera uzten ditugu, guk ez ditugu animalirik gure egunean eta ez dugu animaliekin lan egiten, guk bakarrik lan egiten dugu gure gorputzarekin eta gure gorputzarekin eta gure adimenarekin, gure deiekin, zeo zer polita eta izugarria sortzen dugu, baina animaliak ez daude hemen. Aipatzen ari gara ikuskizunetako batzuk, La Reina de Larga, Estefania de Pazena, hori izango da Proezas Sinkopadas, Zirkus Bande Konpainiarena, Renato de la Mazari omenaldia, abenduaren 7an, Fragmentada, .0 konpaniren eskutik edota espera ere, hortxe izango direnak. Ikuskizunetatik aratago, eta uste dut hemen ere entzuleari oso erakargarri egindakioken zerbait ere izango dela, eta dira masterclass edo ikastaro trinko hauek, ez dakit oraindik inskripziorako garaiz den jendea, eta batez ere, leire, zeini bideratutako edo zeini zuzendutako ikastaro trinkoak diren hauek, malabarrak, aereoak, eskuz eskukoak, dinamika aereoak, denetarik dago, baina ez dakit ze puntutan behar duen ikastarontara bideratzen den bezeroak edo. Bai, guk gure jaialdian beti sartzen dugu formakuntza ere, zirkua pizka bat frogatzeko, azkenean ikuskizunak ikustea oso ondo dago, baina ere frogatzea eta magia hori piztea ere niretzat garrantzitsua da. Horrezegatik gure masterclassa, gure ikastaro trinkoak helduentzat normalean dira, eta nibela ez da beharrezko, batzuetan bai
teknika dinamikoetan, adibidez aereoko teknika dinamiketan bai behar dela erdiko maila edo horrelako zerbait, baina beste guztietan etorri alda nahi duenak. Azkenean guk hemen gaude zirkua ikasteko eta zirkua ezagutzeko, eta horrezegatik denok daude ongi etorriak. Ziona. Bueno, eta gainera baita ere, ez dakit daude tailer irekiak edo ez, horre Plaza del Gasen egiten direnak edonorentzako, edo topaketa, abenduak 7 egingo dena bai, hor jendea gerturatu daiteke eta ikasteko, probatzeko edo lehenengo probaiteko, ez? Hori da, azkenean guk lortu nahi duguna da denontzako zirkua. Horrezegatik gauza desberdinak egiten ditugu masterclassak, baina gero ere egiten ditugu tailerrak, normalean dira familia osoarentzat, amak, aitak eta umeak ere etorri aldira, eta normalean horiek egiten ditugu, gazen parantzan egingo dugu aurten, azkenean denok joan ahal izateko. Eta gero gure topaketa normalean da topaketa profesional bat, gure jaialdian ere nahi dugu zirkua profesionalizatu, eta horretarako gure ustez oso garrantzitsua da leku bat izatea profesionalentzat, gauzak hitz egiteko, erlazioak sortzeko eta indartzeko sektorea azkenean. Eta pentsatzen dut interesatuena, begiratu zure web horrian, zirkosaurre.com, eta sarrerak lortzeko edo, badago biderin bat, edo? Dena aurkitu aldute gure webgunean, eta ere sare sozialetan ere gaude hor beti gauzak ipintzen, eta sarrerak ere lortu aldira gure webgunetik. Daukagu hor plataforma digital bat, sarrerak eskuratzeko eta ere izenak emateko, igual ikastaro trinkoetara joateko, edo topaketa profesionalara, edo zirku tailerrei buruzko informazioa ezagutzeko, dena aurkitu aldute gure webgunean. Webgunea, zirkozaurre.com webgunea da? Hori da, bai. Hori da. Hemen ari ginen lehen ere erakusten, topaketaren programa, deskargatzeko moduan, informazio guztia, eta bide guztia antxe izango duzu, zirkozaurre.com webgunean. Goizeko 12etarako eta saio agurtzeko 5 minutu falta diren honetan, agurtu egingo dugu Zirkozaurreko kide den Leire Garzia. Eskerrik asko Leire, guretzat tarte hau hartzeagatik, eta laizter arte, kakapila zuri ere datozen ekitaldi horietan. Bai, agur, mila esker. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Ojalá que te vaya bonito. Ojalá que se acaben tus penas, que te digan que yo ya no existo. Ez dago zalantzarek. Abesti hau, tristea da. Bai. Personas más buenas. A ber, gauzat esango dizut. Baina irripar batek, ez dakit, tristea da, baina bai da puntua. Gaurko ondorio hori da, ez? Ez dakigula desberdintzen abesti tristeak eta ez tristeak. Gogoan dut, Txabela hiltzen egunean, jende askok txiokatu zuela
uste dut hitzoiek Joaquin Sabirenak zirera, quien pudiera reír, como llora Txabel. Hori da, nork barre egingo luke, nork irriparre egingo luke Txabelak negar egiten zuen moduan, ez? Badago nik uste Mike Dion muga gauzo hori, jende askok ere txiogatu zuen, bueno, uste dut hemen Sabinarien bidez Espainiar estatuan asko ezagutu dela Txabela Vargas, haren musika akaso hainbeste entzun ezten bitartean, baina kantu hau, que te vaya bonito, ez da Txabelarena. Txabelak eman zion ikaragarrizko proiekzioa, bere kantakera, ez dakit nola deskribatu, baina hain berezi horrekin, baina berez kantu honen sortzailea Jose Alfredo Jimenez izan zen. Gaurko egunez hiltzen, 73. urtean Jose Alfredo Jimenez, zirrosi hepatiko baten ondorioz, 47 urterekin kantautorea akaso rantxera eta korrido sortzailea hundiena edo hundienetakoa, eta batez ere Txabela Vargasekin ikaragarrizko lotura izan zuena, batez ere Txabelak bere kantu hoiek, Jimenezen kantu hoiek, interpretatzean, eraman zituelako beste esparru batera, ez el jinete camino viejo, cuando lloran los hombres, el rey aski ezaguna, esta noche, edo, entzuten ari garen, que te vaya bonito hau bera, eta Txabelaren ahotsean egia esan ezin ederragoa da, emai. Sabinaren beste abesti batean, ez da du, las amarguras no son amargas, cuando las canta Txabela Vargas y las escribe un tal José Alfredo. Abesti batean dio, ez? Esango nuke, abesti berdina dela, ez? Igual beste estrofa batean. Beste estrofa batean. Ametxe hautxien bulebarra, edo el bulebar de los sueños rotos, ez? Las amarguras, bai. ¿Cómo voy a pagarla? Txabela Vargasen kantu honekin, edo Jose Alfredo Jimenezen Txabela Vargasek abesten duen kantu honekin. Agurtuko dugu gaurko bigarren kafea Mai Gorostiaga Pozo, plazer bat beste behin datorren ostegunera arte. Gora Matilda, gora Willy Monkey eta gora Gremlins. Goiure Zeizarandia, bihar goizeko 10:05 asteko azkena. Hemen txegingo dugu bigarren kafea. Ama, matzalak etxera. Eta zuek ondo pasa, osteguna da, eta ostegunak badu, berezkotasunetik beraz gozatu osteguna, oraintxe eguerdiko 12:00, hemen informazioaren zate tartea, naiz irratiaren informazio zerbitzuen eskutik. Aunque tengo mi pecho de acero. Ondo ibili eta zuei ere Txabela Vargasa abesten ari den bezala, ondo joan deizuela, izan ondo. Sin saber hasta dónde te quiero. Cuántas cosas quedaron prendidas hasta dentro del fondo de mi alma. Cuántas luces dejaste encendidas y yo no sé cómo voy a apagar. Keep calm and bigarren kafea.